Ongi etorri guztioi eta eskerrik asko, hemen gurekin egoteagatik. Ekitaldiei ez oso luzea eta atsegina egiten saiatuko gara, besteak beste zutik zaudetelako eta egotea tokatzen zaizuelako. Neu hasiko naiz Olaso Dorrea Fundazioko presidenta bezala. Olaso Dorrea Fundazioak memoria lantzeko hartua duen arduragatik nago hemen eta erabaki du erakusketa honetan laguntzaile gisa parte hartzea, Iratzar Fundazioarekin batera, nire ondoan dago Floren Nabiz, Iratzar Fundazioko presidentea. Beti izan da fundazioaren asmoa presente edukitzea, ez soilik denbora presentea, denbora pasatua ere bai, denbora futuro eraikitzeko hori baita gakoa gure ustez. Txiki eta otagiren inguruko gertaerak ezinbestekoa dira, gure herriaren kontzientzia kolektiboaren osaketarako, eta indar kolektibo bat, errenditzen ez den eta amore ematen ez duen indar handi bat erabili behar dugu, kontzientzia hori eraikitzeko, bizirik mantentzeko eta inork ez ezabatzeko. Arriskuak egon badaudelako, ahasturarena jakina, humanoa gara, eta gaudenak ere joango gara egunen batean, eta errevisionismoaren ere bai, frankismoaren zuriketaren esan nahi da. Kontuz ez bagabiltza esango digute, gertatu ziren gauza terribleak ez zirela gertatu, edo ez zirela interribleak izan, edo ez zirela importanteak izan. Baina jakin badakigu gertatu zirela, terribleak izan zirela, eta hilala bizikoak izan zirela. Memoria eta historia lanketa indartzeko erabakiaren baitan, Olaso Dorrea dokumentazioa, testigantzak eta objektuak jasotzen ari da azken hilabeteotan, eta horren lekuko da baita ere erakusketa honetara ekarriko duen pankarta. Duela 50 urte, Txiki eta Otaigiren fusilamenduak salatzeko Ipar Euskal Herria manifestazio batean erabili zen, gordeta egonda ordutik eta orain gure eskuetan jarri digute, asko eskertzen dugu, egin diguten ohore hori, eta guretzat privilegioa da eta obligazioa jakina, ondare guzti hori ondo zaintzea. Olaso Dorrearentzat jakina duela mende erdiko iragan hurbil hori bereziki importantea da, guztiontzat bezala, baina Telesforo Monzonek ekarpen politiko ezinbestekoak egin zituen garai hortan, bere izena daraman fundazioa da gurea, eta Euskal Herriaren burujabetzaren eta lurraldetasunen aldeko autuari oinarri sendoa jarri zizkion, eta berarekin ere oso eskerroneko gaude, eta berarekin esker hori edo zor hori, kita ezina den zor hori pagatzea, guretzat obligazio bada. Mundua hobetzea posible dela sinisten dugunok, eta posible ez ezik beharrezkoa dela, eta beharrezkoa ez ezik behar bat ere badela, obligazio bat ere badela alegia, behartuta gaude, obligatuta daude mundu hori begiak zabalik ikustera, den moduan ikustera, ze ikusten ez badugu ezin dugu transformatu. Horregatik dira hain boteretsuak gezurren bidez eta kalumnien bidez, eta gaur egun fake news esaten dugun gezurren bidez, errealidadea ilundu edo ukatu edo nahastu nahi duten boteretsuen botereak. Eta horregatik da gauza hain importantea gauza horiek kontatzea, izendatzea eta denon artean ezagutzea. Egia, izan ere gure ustez, beti da bere horretan iraultzailea eta importantea, etorkizuna eraikitzeko oraina ulertu behar da eta oraina ulertzeko iraganarekin akordatu egin behar gara. Horregatik gustatzen zait horren beste Joseba Sarronandiaren liburu baten titulu oso ederra. Akordatzen? Gure artean ez dauden gizon eta emakumeak ere gure aberrikidea dira, gure garaikideak ere esango nuke maila handi batean, ezta? Gabriela Bestek esaten zuen aitaren etxea defenditzeko zer egingo zuen, ez? Baina esan gabe doa aitaren etxea defenditzen duenean bere etxeaz ari dela, ezta? Eta gure etxeaz ere bai. Eta Euskaldunok ez daukagunez, gurea den errepublika bat, etxe juridiko bat esan dezagun, etxe hori defenditzea ez da erraza. Ez dakigu zehazki non dagoen, non hasten den, non bukatzen den, baina gauza batzuk badakizkigu, nik esango nuke. Badakigu etxe hori ezin dugula defenditu, euskara defenditzen ez badugu, esate baterako. Eta badakigu ezin dugula defenditu, memoria defenditzen ez badugu, egia defenditzen ez badugu, arbasoak defenditzen ez baditugu, eta esango nuke beste gauza bat ere badakigula, hemen batuta gaudenok eta gu baino gehiagok, etxe hori defenditzeak pena merezi duela. Eta hori zalantzari gabe dakigu. Orain pizkat lotxa ematen dit, jakin baino lehen Jon Benito Hemenegongo zela, bere poema batekin akordatu naiz, eta lotxa ematen dit parafraseatzeak, baina asko maite dudan nire etxea izeneko poema horretan, Jonek idatzi zuen, hau da nire etxea, naramaten bide guztiek handik nakarte. Leku ona dela amodioarentzat idatzi zuen, hemen biltzen naiz maite ditudanekin, etxean ez da zabaldu ezin dudan aterik, eta bukatzeko esaten du, hemen bizi naiz, hemen geratzen dira esandakoak, hemen gaude, gaudenak eta joanak. Nola ez dugu etxe hori defendituko, ez?
horretarako gaude hemen gaur, gaudenak eta joanak, euren eta geure historia kontatzeko. Hor argazki batean ikusi dudan Jose Antonio Agirreren hitzak parafraseatuz, geureak direlako eta bihotzez maite ditugulako. Eta honekin Floreni emango diot hitza eta mikrofono eta altu hitz egiteko balio ez duen mikrofonoa bai. Mi esker. Arratsaldeon eta mil esker eta ongi etorri bertaratu zareten guztiendako, baina bereziki Jon Paredes Marot txiki eta Angelo Otegi Etxeberriaren senidei beraien dako bereziki gure eskerrona hemen zaudetelako, mil esker. Gaurkoa, esan dugunez, ekitaldi laburra izanen da, baina gauza batzuk esan behar ditugu, eta bestea beste esan nahi dugu, asteko 40 urte pasaba dira ere, Euskal Herriaren gogoa zuekin dagola, eta horretaz ez dugula inolako zalantzarik. Bueno, asteko egoerak behartuta, genozidio bat aipatu behar dugu gaurkoan ere. Gaur egun ezin da, kasik ezer esan, genozidio hori aipatu gabe. Ezin da ekitaldi politikorik egin, behintzat ezkerretik, behintzat askapenaren ikuspegitik, Gazan gertatzen ari dena, Palestinaren kontra egiten ari direna salatu gabe, eta gaurkoan ere Palestina izan nahi dugu gurekin. Iratik oroimenaren garrantziaz mintzatu zaigu, eta nik oroimen ariketa bat egin nahi du laburki bada ere, duela 50 urteko Euskal Herria egoera hori laburki bada ere, esan bezala gogora ekartzeko. Bide gurutze batean zegoen duela 50 Euskal Herria. Alde batetik diktadura frankista bat, bere azkenengo egunetan, bere azkenengo urteetan, eta bestetik diktadura horren kontra, demokrazia grina, demokrazian aldeko borroka, eta Euskal Herriaren kasuan, Euskal Herriaren askatasunan aldeko borroka ere bai. Franco etzen betirako biziko, hori jende guztiak bazekien, asko luzatu bazen ere, eta mahai gainean zegoen erregimenaren itorkizunaren inguruko lehia. Zer gertatuko zen erregimen horrekin Franco hil ondotik. Hautsiko zen behin betirako diktadura horrekin, moztuko zen behingoz odol eta injustiziaren kate luze hori, galdera horiek zeuden mahai gainean, eta bidere gurutzea horren ingurukoa zen. Haustura hori, edo mozketa hori zen, garai hartan oposaketa ia guztiak eskatzen zuena, antifrankista guztiek eskatzen zutena, diktadurakin bukatzea eta beste aro bat irekitzea. Hori zen, bestalde, oposaketa demokratiko eta benetako borrokalarien apustua, eta hori zen, alaber Euskal jendartearen gehiengoaren apostu argia. Baina erregimen frankistak bazituen beste plan batzuk. Eta gai izan zen nazioartean plan hoien aldeko elkartasuna eta indarra lortzeko. Eta ez hori bakarrik, oposizio antifrankistaren artean ere lotu zitun atxekimen batzuk, lotu zitun babes batzuk. Eta azken finean beren ganatu zituzten oposizioko batzuk. Txiki Otegi eta fusilatutako beste 3 militante antifascista hoiek testuinguru hartan erail zituzten. Odola eta krudeltasunaren bidez mezu bat bidaltzeko asmoz. Eta zein zen mezu hori? Mezu hori argia zen, agintzen zutenek agintzen jarraitu nahi zutela. Egoera aldatuta ere, bazutela borondate bat agintzen jarraitzeko, etorkizuna baldintzatzeko, eta mezu horren krudeltasunak adierazten zuen edo zer egiteko prest zeudela, 36an bezala, botere hori eta kontrol hori mantentzeko. Aldaketak etorriko ziren, hori jende guztia bazekien, behin Franco hilda agortuta zegoen diktadura, baina gerora etorriko zena etzen izango demokratizazioa ausart eta sakor bat, azken finean gertatu zena baizik, hau da, transizio, mugatu eta kontrolatu bat baizik. Frankok esan bezala, eta etengabean errepikatzen ari gare, dena lotuta eta ongi lotuta utzi zuelako. Eta Euskal Herriak mezu krudel hori ulertu zuen. Euskal Herriak ulertu zuen, eta horregatik kalera atera zen Euskal Herria. Eta horregatik 50 urte hauetan kalera atera gara, eta kalera ateratzen ari gara oraingoan ere. Euskal Herriak ulertu zuen, eta geroztik ere ikasi eta berriro ulertu du, urte haietan aukera handi bat galdu zela. Frankismoarekin hausteko aukera, Espainiar estatuan menperatutako herrien autodeterminazio eskubidearen aukera ere bai. Gerokoak etorri dira gero, eta kate horretan gaude oraindik nolabait lotuta
askatu nahi badugu ere. Geure bidea egin nahian, lotura horiek hautsi nahian, eta urratsa handiak eman ditugu azken urtetan. Aitortu behar dugu. Bidea oso zaila izan da, baina aurrera egin dugu. Eta egoera berri batean gaude Euskal Herrian. Baina gure buruaren jabe izateko, gure historiaren jabe ere izan behar dugu. Ez dugu onartzen eta ez dugu onartuko frankistek gure historia kontatzea. Ez dugu onartuko herri honen askatasun grina kriminalizatzea. Are gutxiago frankismoa zuritzea. Esan digute, Txiki eta Otaegi zuritu nahi izan ditugula. Zer zuritu baina? Herri honen historian beren izenak letra erraldoiez idatzita daudeia da. Eta hori ez du inork aldatuko. Txiki eta Otaegi afusilatu dituztenak zuritu nahian dabiltza batzuk bai, hori hala da, baina gure herriak egin du jada bere hautua. Eta ez da Frankoren herentziaren menpe lotuta eta ongi lotuta gelditzea, aski bizitzea baizik. Txiki eta Otaegi euskal ikur nazionalak dira dagoeneko, inspiragarriak. Herri gisa erronka berrei aurre egiteko indarra ematen digutelako. Beren oroimenak jakinarazten baitigu, une ilunenetan ere, sortzen eta indartzen direla askatasun haziak, baita askatasun haizeak ere. Portu berrietara iristeko behar ditugun askatasun haizeak. Izan ere, horretaz ari gara Txiki eta Otaegi oroitzean. Gure etorkizunaz ari gara, ez soilik iraganaz. Merezi dugulako herri aske bat izatea. Mila esker berriro ere.